Maximiano García Benerok bere Historia del Nacionalismo Basko liburuaren lehenengo edizioan zera dio Gernikako arbola olerkiaren gainean. Gernikako arbola olerkia urte luze askotan foruen aldeko euskaldunentzat ikur lirikoa izan da. Gernikako arbola olerkiaren hitzak eta musika sentimentu handiz entzun izan dira haiek sortutako liskar, istilu eta debekuen ondoren. Entzun ezazue bada, Gernikako arbola olerkia. Aurrera, errezitalaria. Gernikako arbola da bedenkatua. Euskaldunen artean guztiz maitatua. Eman ta zabaltzazu munduan fruitua, adoratzen zaitugu, arbola santua. Mila urte inguru da, esaten dutela, jaungoikoak landa zuen Gernikako arbola. Zaude badazutik, orain da denbora, erortzen bazara arras galdua gara. Etzara eroriko arbola maitea, ongi portatzen bada Bizkaiko juntea. Laurak hartuko ditugu zurekin partea. Bakea bizi dadin, euskaldun jendea. Betiko bizi dadin jaunari eskatzeko, jarri gaitezen denok laister belauniko, eta bihotz bihotzetik eskatu ezkero, arbola biziko da, orain eta gero.